Udako porregunak pasatzeko aukera ugari daude, eta horietako bat da Goiener energia berriztagarrien sorkuntza eta kontsumo kooperatiba antolatuta bigarren aldiz egiten ari diren eta Debagoienetik igaro berri den udan bizi txirrindulari bira. Helburua da, uda beste era batea pasatzea, bertan, gertu, kilometro zeroko turismoa esango genuke, eta bide batez energia proiektuak ezautzea, elikadura proiektuak ezautzea, beste proiektu komunitario batzuk ezautzea du helburu, eta hortaz aparte baita ere proiektu txikitzaileak bizan abiadurako trena, Petronor, tankerakoak ere ikusi ditugu, bai iaz, bai aurten. Bizikleta gainean eskarmentu handiagoa edo txikiagoa duten Goienerreko 35 voluntario eta langile ari dira parte hartzen Domekan Bilbon hasi zen udan biziren edizio honetan, eta atzo sartu ziren gure bailarara Aramaiotik. Aramaiotikan sartu geha, Uribarrin geldialdi bat egin dugu, oso bista politak, errepide oso politak, txirrindulariak oso kontentu, eta orain Oñatiko Urjauzitan gaude, bertan bisitatzen, ze guretzako adirazgarria eta berezia proiektu hau, Goienerrek bertan 110% parte hartzea daukalako. Eta gero, Oñatira goaz Makalena elkartean afaltzera, eta Oñatiko institutuak utzi digu gimnasioa bertan lo egin ahal izateko. Temperatura altuei aurre egiteko usakon bainu hartu ostean Oñatiko Urjauzitara egindako bisitan, bertako langile baten azalpenak entzun zituzten eta zalantzak argitzeko aukera ere izan zuten. Duela 6 urte hasi zen Goienerren eta Oñatiko Urjauzien arteko harremana. 2018an crowdfunding moduan bazkideen artean zabaldu zen aukera Oñatiko Urjauzien proiektuan ekarpen bat egiteko, baldin badaukazu diru bat hor aurrezkitan daukazuna eta galtzeko bildurrik ez daukazuna, egin dezakezu ekarpen txiki bat eta ekarpen horrekik gero ematen du 100% interesa eta apartea izan bertako proiektu bat laguntzen. Gaur bertan bukatuko da udanbizi txirrindulari bira Zumaian eta antolatzaileek esan dutenez, partaidak oso pozik dabiltzala ikusita, 3. aldi bat izatea ere espero dute.